Equipo, se arma de otro campo. No hay más, ¿no? Aquí se arma un de la... Se han sentido siempre hoy, así que va. Bueno, pero va a ir un disco a por salga y tenemos dos. La chapa, doña. Suen chapa. Teclado, guitarra, acústico, alimento de esta 8 para.
Aurreko kanta eskaini nahi diet Portuko Rampako lagunei. Eneko hori ere urrun dago, baina haietuko zaio pentsua, ez? Zuri ere, ja, bengo zi. Abide batez, eskerrik asko erresaundeko hiru super langilei.
Thank you.
gora bentatzen. Eskerrik asko txamin den antolatzea gatik. Eskerrik asko txamin den antolatzea gatik. Eskerrik asko txamin den antolatzea gatik. Eskerrik asko txamin Kisari. Thank you.
eskerrik asko jartzean jatzeagatik horrela egiten du handi horrekin. Eta hauek ere bizitzen.